Bai, noski, hemen duzu gaztei bideraturiko euskarazko podcast baten sarrera, puntu komiko eta literario batekin. Esango didazu tonu serioagoa behar duzun, edo elementu zehatzen bat sartu nahi baduzu. Bestela, programarako gidoirako ideiak ere eman aldizkizut. Belarri jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Kaixo, ongi etorri arkauteko graduaziotara ez doan euskal podcast bakarrera. Zelan, Martin? Gaur natora burua kezkatuta. Zergatik? Ez dakit nagoen azerre, nagoen kezkatuta, kopiatu digutelago. Ja. Gure gauza asko kopiatu dizkigute, azteko podcast bat egitaren ideia. Jende asko kopiatu. Euskal Herrian. Euskal Herrian, claro. Izan bargara humilak. Bai, baina azerren nago kopiatu bat digute, baina ez bat digute kopiatu. Eta kasualitatez horrela eman bada, nago kezkatuta. Ja. Ze profezia bat egin dugu gu konturatu gabe. Zagitze kapitulo zen, 7garrena edo 8garrena, egin genuen... Eskuntzaren hau. Eskuntzaren zen, egin genuen, eukiko bagenu bezala... Nola esaten da? Patrozinatzaile bat. Eukiko bagenu bezala ez, geneukan. Geneukan. Baina gaur hartu behar dugu bezurra zela. Hori da. Ezekien inor. Hori da. Ratziste bat ezuela inolako exitorik eukit, tio. Gertatzea gozat dela gaur ez ditugu entzuten botoiak. Orduan da dena menos 1000 eura. Baina, bueno, igual gero soinu teknikariek ditugun 12 soinu teknikariek egin gaute euren magia. Guk irudikatu behar ditugu gaur botatzen ditugun soinuak, baina espero dugu grabatuta gelditzea. Asmatu genuen, patrozinatzaile bat genuela, eta asmatu nahi izan genuen patrozinatzaile ridikulo bat. Zela, Globo edo Uber Eats sistema baten bitartez, altzen nuela eskatu sagardotegi menua. Eta orduan egiten genuen horrelako zubialde uste dut genuela, sagardotegi hipotetiko absurdo baten anuntzioa. Eta zer eta duela astebete edo, agertu zait Instagramen euskal eduki sortzaile batek, ez dakit bere izan zen den. Kuntil bat. Julen Unanue. Igual asmatu dut, eta ez da horrela, baina horrelako zeo zer da. Egiten, anuntzio bat, benetakoa, de menu sagardotegi etxera eramaten dizutela. Orduan, ordaindu behar dizkiguzu los royalties, edo... Hori da, bromas que van demasiado lejos. Bai. Nola da, historia beti errepikatzen da lehenengo aldia... Hori da, lehenengo aldia, broma bat bezala. Eta bigarrena puta tragedia bat bezala. Bai, horren beldura ematen dit, hemen asmatu ditugun txorrakeri batzuk, aurrez diren joango egia bilakatzen. Eta puru bat horri buruz da, ez? Eta nahi dugu bat egia bilakatzea eta ez da bilakatzen. Egia da. Oso ona. Zein da? Guko miratzea beretan zabizera. Apuru bat horretaz da gaurko programare, bai, ez? Bai. Nahi duzu ikuslea apuru bat txipean jarri? Martinek esan duen bezala hitz egingo dugu txipen inguruan. Zuk zen eukan mitiko Nintendo DS-a? Ez, nik eukin nuen Wii-a miluzira bazi nuenako. Jo, ez zenuen kontatu miluzira bazi zenuela. Kikeri kontatu nien. Bai, horregatik zen ironia. Vale. Eta ChatGPT bezala ez duela harrapatzen ironia. Nik ez neukan Nintendo DS, nik neukan Nintendo nirea. Eta neukan el chip, zeukala beste chip bat gainean, zeudela pila bat joku. Eta orduan sartu zitzaidan marra beltz bat pantailan eta jolazten nuen pantaila zati batekin, baina bueno. Hitz egingo dugu gaur inteligentzia artifizialaren inguruan. Aurrekoan kritikazko jaseko nituelako frutinovela bat egiteatik. Hori da. Eta esan zigun, non egia ez du balio inteligentzia artifiziala. Zaitu zen bat kostatu zitzaidan, Egitea frutinovela, bai. Beretan egiten dutenek, imaginatzen dute, gola bat sartzen diezula eta egiten dizu dena. Nibli nintzen, bati eskatzen idudia. Gero, lokelno moduko batekin egitera hotza, ridikula. Gero, hain gaizki gelditzeko, Ki ba, ondo zegoen. Egon gaizki. Egon gara lehen hitz egiten. Nik ez dakidala bereizten zer den inteligentzia artifiziala eta zerrez, baina ez dinot irudien zentzuan, irudiak ere ez dakizkit ja bereizten zer den inteligentzia artifiziala eta zerrez. Baizik eta ja ez dakigula ze patroi edo, zer egon den edo ze prozesu dagoen atzean, interneteko prozesu batean inteligentzia artifizialak operatzen duen edo ez. Zeia, ia guztiak operatzen du inteligentzia artifizialaren bitartez. Nik ez dut idearik, egia esan. Ez dakit bereizten ordenagailuaren berezko jarduna. Hori da. Eta ziurrenik gaurko programa balio barko luk ere argitzeko kontzeptu horiek, delako zerbait oso egunerokoan gero eta presentea dagoela, eta erabiltzen da ez, esto es ia, bestea, ez dakiz zer, bestia. Baina ez dugu ziurrenik usuario orokorrak,
Geuk, ez dakigu osondo ze demonio den. Errepasatuko ditugu historieta batzuk. Vale. Claro, nik nahi nuen errepasatu ere, apur bat, nik uste nuen, ia erabili nuen lehenengo Zengo dugu, aldia. ia erabiliko dugu, bai ez, ia, en vez de esan, euskeraz, ez, ia zengo dugu da listo. Bueno, irtetzen den bezala. Inteligentzia artifiziala, ondo dago, tío. Adimen artifiziala. Gero etorriko dira petardoak. Robot bat ez garen ziurtagiria da gure euskera maila. Ze robot batek kontu jiko luke euskeraz, baina bueno. Zer nengo esaten? Historiak goratuko ditugula. Hori da. Gure harremana. Karo, nik uste nuen, ia erabili nuen lehenengo aldia egin nuela kontzientziaz. Uste nuelako, nik uste nuen inteligentzia artifiziala sortu zela, inteligentzia artifizialaren terminoa orokortu zen momentuan. Baina ez da guztiz horrela, inteligentzia artifiziala lehenagotik dago. Bai? Orduan nik nahi nuen errepasatu, noiz orokorrean flipatu nuen teknologiarekin, ez dakidan ez, noiz den inteligentzia artifiziala eta noiz ez. Vale, ondo. Nik flipatu nuen horrela lehenengo aldia zen, gogoratzen duzue Coachelan Tupac Tupacek rapeatu zuela holograma baten bitartez. Bai. Eta nik hori uste nuen zela, lokuroi bat. Baina gero, ez da holograma bat, gero deskubritu zela, da, como izpilu moduko bat, ja erabiltzen zutela, 19. mendean, antzerki Victoriarretan, mitiko operetan, hiltzen zenean bat, pues jartzeko mamu bat bezala, como el fantasma de la ópera besten, jartzen zuten hori, eta da como izpilu bat, eta hori egiten zen 19. mendean, eta nik uste nuen zela, wow. Ja, baina zer egin zuten, bideo baten proiektzio moduko bat, edo sortu zuten, tipo Star Warseko berrietan ere, hildako aktoren pertsonaiak, berrera egitzen zituzten... Ja, ez dakit, hasi da ChatGPT saltzen eta bandit Kriston Perez eta egin. Deitzen da Pepper's Ghost, teknika hori. Ez duguan zerrendan, baina ez egin inoz kontatu duan Spidermanekin historia bat eben. Bi historia oso azkar, ordenarioi buruz eta umea zarenean eta umea ginenean oraindik ordenarioak zer ziren, lehenengo, gure aitak esan zigun behin. Daukat sorpresa bat zuei emateko eta Spidermanekin dago zer ikusia. Eta nik uste nuen izango zela tipo... Etorriko zela Spidermanen panpin bat edo zerbait, eta zen Spidermanen bideo bat ASDG dantzatzen. Baina ere zen da prueba impresionante gara horretarako, tipo Spiderman digitala telebin. Gero, gabonetako bideo bat zuko horiek zure arpegia jartzen zenuela eta ziren elfa batzuk dantzatzen. Nik horien egiten zuen fua. Hori galdu da. Hori zen la hostia. Horrek egiten zuen impresioa, jonda pikutara, tia. Hori da gaietako bat iarekin, insensibilizatu gaituen irudiarekiko guztiz. Eta ja eserk esan dituen harritzen. Bai, nik ez dut inoiz astuko, nahiz eta ez duan gogoratzen zehazkizia demonio zen, Eureka Zientzia Museoaren bizita anualetako batean. Hori zen mitiko Betizu klubean baldin bazen, zure urte betetzean igual bidaltzen zizuten. Eta Portaventurara, kapitalismo funtzionatzen zuen hori zen, oraindik ongizate estatuaren azkenengo bulkadak. Betizu kluba zenean klase ertainera lotzen zituen elementua. Hor, Eureka Museoan, zegoen gauza asko, ziurrenik gaur egun ez dizutela asko impresionatuko, baina bat zegoen ordenagailu bat zeinarekin alzen nuen itzegin. Hori gogoratzen duzue? Zegoen, munduko biztanleriaren kontadorea horlako iturri fantasioso batekin, hori gogoratzen duzue? Ez que nire dutez naizela inoiz egon. Ba, zegoen ordenagailu bat, zuk idazten zeniola eta erantzuten zizuela. Okeres nago. Ja, zen lokuroi bat. Baina, eta ja, como sentsazio hori aprueba jartzen zenuela, ziurrenik izango zen, pues, norbait bezaldetik. Baina hori da, lehenengo kontaktuan idea chatbot moduko batekin. Gero hasi ziren, bueno, bai, esan. Nahi nuen aipatu lehenengo aldia konturatu nintzela igual botak existitzen zirela interneten, niri batxillerren, eta hau ez da broma, ez du inora harrituko, baina jarraitzen ninduen Twitterren High School Musicaleko aktore batek, baina benetako. Osa, zeukan el verifikau, eta garai horretan verifikatua esen mitiko jartzen zuela norbaitek del Guernica W pa hacerse el famoso. Osa, zen en plan, zeo zer, la verdad, una pedazo de NPC, esen pertsonaia sekundaria, esen terciaria, baina zegoen bat ditzen zela Marta. Ikusi guzu High School Musical bat. Bai, claro. Pues dago abesti bat daudela denak jantokian eta azten da jende apurat rebelatzen bere tribu urbanoaren aurka. Eta dago bat dela del club de la... Norbera berearen aurka. Tipo estereotipoaren aurka. Bai, daude como los skaters fumaos, los empollones... Hau zen, del equipo de las empollonas. Vale. Ja, igual da purbat cancelable. Gero pasatzen dugu filtro ChatGPT eta ya. Eta horan borratzen digu dena, ze dena da ofentsiboa.
ChatGPT izin duzu esan kaka ni nada. Bueno, sin más. Ez nik behin esan nion, egin irudi bat, no seke, eta jarri kaka bat. Eta esan zidan, no, nada ofensibo. Bueno, igual. Pues, que jarraitzen ninduen Martasen empolloien taldeko bat, eta rebelatzen, abesti horretan ditu como iru bertso edo horrela, osea, ya famatu. Eta gustatzen zaio hip-hopa. Eta, karo... baina da, gero teklatu jotzen duena... En el Camp Rock 2. Da desberdina. No, naztu, jaizun musikal eta Camp Rock. Naztu supertsonaia. Da, gero bigarrenean ere hitz egiten du, como esaten zu iruitz, pues, pertsona horrek jarraitzen ninduen Twitterren, eta esan nuen, buah, ¿qué dices? Porque nik ez nuen jarraitzen. Eta gero jarraitzen zituen como 400.000, orduan, seguramente igual erabili zituen botak jarraitzeko bera. Baina ia ez dit jarraitzen, orduan ezin dut verifikatu. Lehenengo pertsona botak erabiltzen izan zen katua, no? Ipuin horretakoa. Gero, etorri ziren irudi generadoreak, nik horatzen dut paint moduko bat, ez tekitatea jo duten, ez? Paint moduko bat, segun margotzen zenuela berdez, eta horrekin gero sortzen zizun belardi bat. Eta horrean lertzen dituen paisaje batzuk sortu, eta gero lehenengo irudi generadore horiek, gaur egungoarekin alderatuta zirela zaborra, sortzen zituzela irudi psikodeliko moduko horiek, ez zirela guztiz figura definituak, baina hori lokura, osea, hori izango zen 2020 edo 2021 bat, eta guapo zagoen tipo, jo que sé, el hoz del martillo, baina ez dakit zer, egiten zizun hor, esen heltzen inoiz figura egitera. Dik dairu ere, esan lehenengo aldia, como harritu nindutela kukiek, ze normalan egoten ziren kukiak, baina ziren nahiko obia, pues niego nintzen, oza, jo que se, nago naikeko zapatilla batzuk erosten, eta gero gomendatzen dizkit beste batzuk. Baina lehenengo esan nuena, almai, mi kuki. Bai, almai mi kuki. Izan zen, que por cierto, galdetu diot lehen ChatGPT-ri zergatik kukiak, deitzen diren kukiak, eta esan dit puta mierda bat asmatu gela fijo, esan dit, uzten duzunean bezala plater batean, galleta bat jangabe eta gero bueltatu alzarela, eta kukietan ere gelditzen dela como gordeta nahi duzuna gero. Osea, asmatu du fijo. Gero galdetuko diogu. Hori da, gero galdetuko diogu. Bueno, pues, nengon hitz egiten lagun batekin, porque hil zen bere txakurra, no sé qué. Qué gracia. Osea, sin más hil zen bere txakurra. Eta de repente, agertu zitzaidan mitiko Instagramen anunzioetan, Lord Byronen poema bat egiten diola bere txakurrari hil zela. Joder. Baina izan zen como super harta, porque zen super espezifikoa. Eta gero agertu zitzaidan beste bat, como... Zakurrentzako, como jobi bezala erosteko como lapidaren hau eta horrela. Eta esan nuen, almai mi kuki. Osa, bila da movida serioa, dago super espezifikatuta. Kukia. Eta garai batean temun agertzen ziren anuntzio horiek super gauza erraronak. Hori agertu zaizu zurin ez bait. Tipo... Rascador de espalda. Rascador de espalda, edo bicicleta golki bat, que es una... Ja, mazo random. Bai. Gero, agertu zen ChatGPT, ez du goratzen momentu bat zeinetan nik esan nuen, bale, ChatGPT. Eureka Museoko... Badakizu zer gogoratzen duan, TFG-a egiten, ninegoen TFG egiten 2022 eta horrela. Eta ez du ja jende batek basekila zer zen ChatGPT, nik ez nekien zer zen ChatGPT, baina nik ez nekien ez da zer zen mitiko Control F. Dela bilatzeko gauzak. Ez nekin zer hori. Eta nengoen, egiten TFG guztia, plan nahi nuen aurkitu mierda bat, liburu batean, 300 horritakoa, volviéndome todo loca, eta TFG-aren amaieran deskubritu nuen Control F eta esan nuen, buah, udala hostia. Esan zenuen Control F. Eta orduan diko nada nire Control F en el TFG. Ostra, Da orain nire botoi gogokoena, nire komando gogokoena ordenagailukoa. Zurea zein da? Egia esan, ez egizita askoz gehiago. Ez que Control F da la cabra, Control Z, ondo dago. Control Z zer da? Atzera pausu bat. Deshacer. Ja. Bueno, bai. Niko lazten dut ChatGPT etorri zenan, hasieran mesfidantza moduko banduan, gero, ez dakit zeren arira, hasi nintzen gehiago harremantzen, eta como que flipatzen duzu, no? Eta jokazu irudi jainkotu bat detu, honek edo zer egin dezake. Eta harritu nuen nire burua, ze azkar pasatu nahi zen, mespretzatzera. Ja. Tipo, a la mínima ez didala egiten exactamente eskatu diodan obra magnánimo, esan du, baina puta mierda, honek ez du esertarako balio. Eta asko exigitzen diogu. Eta gero igualitzen dugu, baina egunen batean robotak rebelatzen baldin badira gure aurka, ez digute lagunduko, rebelatuko dira ze tratatu ditugu oso txarto. Ja, horregatik eman barri dozu una de cal y una de arena. Hori da, manipulador psikologiko apur bat, bai. Niretzako oso harri-garria ere, euskera ze azkar ikasi duen. Bai. Ez dakit ze barnet egiten egon den, baina... Ez, baina hasieran hori, galdetzen zen euskaraz eta oso traketza zen, eta bapatean...
ikas egin aldizu, euskalkiak ez ditut probatu, baina gian saiatzen da hor da egiten dugu zehose. Ja. Eta gutxienez itzulpen kontuak edo, zerbait eskatu, eta ondoren eskatu euskeraz bidaltzeko, osea, katzaketa badaude, baina, joder, Ja. Gasteizko izateko ez duen ez egiten. Guk baino beto, seguramente. Ditzisteak, zer gehiago daukazuzuk? Nik, jazta. Bai. Nik, pues hori, de repente pasen astean, eroskin nengo larikan, de repente abestia, niri ustez zen nia. Ez da egiten zuen, zen nengo abestia, tipo... A ver, zein da... liatu naiz con BM, no es lo mismo. Ez, hau euskara zen. Zein da surf egiten dugu Euskal Herrian? Bakio, Zarautz, bakio mundaka. Esaten zuen, hori mundaka esaten zuen. Mundakako surflariaren txako, tipo, egiten zuen, como un análisis sociológico, norentzako den eroski, eta ipatzen zituen mundu guztia. Da como, anima zaitez laguntxo, zen guztiz rollo. Perre txikolari, hori tremendo hit. Zelago zaborra hemen... Hori da euskera zenean zeo zer mundu guztiaren txako, eta... Eta horrein dio, izorratu dute. Ez, pues, esan nuen... zen mierda, tío, ya ez egin dago abesti bat. Baina esan nuen, zer dira orokorrean eroskik egin dituen abesti, tío. Kaina parte hartu zuen, hori, zer zera abesti hori, tío. Pero zen lo de... Bertur, congelar... Ez da egin, pues egin dezala ia batek, ya que estamos... Eta niri pena baten didan zerbait, iarekin galduko dela da, kartelgintza full amateur nefastoa. Edo taberne jartzea Wordarekin egindako kartelera gerturatu nahi duen zerbait, 3 letra mota, parentesiak... Irudi bat zertuta horrela fondoa kontuan hartu gabe. Eta hori jende guztiak egiten ditu kartel. Mierda horiek, iaren estetika super... Bai, no? Deno daukagu buruan. Eta hor galtzen ari gara gizakia eta makinaren arteko harreman polit bat. Ez? Bai. Bueno, hau da nire bidea inteligentzia artifizialarekin. Nik hemen apuntatu ditut gauza batzuk, en plan, baina random, se da como, ez dakigun ezer den zuek daukazue kontaktuetan aita. Bai. Niri gertatzen zaidana da batzuetan norbaitek deitzen nau eta ez dakit norden. Eta orduan gordetzen dut WhatsAppen como agertzeko lehenengoa, segero bestela zutgo. Eta orduan, ditut pila bat eta egun batean dute iztripu bat eta agertzen delako lehenengoa eta horrela gogoratzen dut. Segero ez dut gogoratzen. Nik argi batek gordetzen dituen, ostegunan deitu nau. Bai. Edo, turbio. De repente zen norbait, gero benetako harreman bat daukadena, baina nire kuadrillako bat daukada gordeta... Gero jarraitzen duzu. Nire kuadrillako bat daukada gordeta ez dakit. Aldatu barko nuke, baina... Bueno, kontaktuak. Bueno, de repente, aita, da, tipo, ChatGPTek nola daukan bere aita gordeta. Ez? Bai. Adimen artifiziala aita. Eta zuk idazten dio, bueno, batzutan, bai idazten dute horrela, no? Como, bai, tipo, bai. Edo da como mitiko zure anaiak hori dago challenge bat. Opa, galtzen pila bat, denbora esaten tonteajeria. Bueno, eso importa. Da podcast bat, hori da. Gaur, saiatzen gara egiten podcasta 4 ordukoa, ez broma. Egun baten egin aldugu tipo Jordi Wild, egitetuela kasi 24 ordu podcasta. Bai. Yo que sé. Bera garrakazta du, delirio, ja. Zer gara ezke egiten. Euskera hitz egiten, tio. Egin behar dugu gaztelanez eta jazta. Ez, broma da, euskera da autopolitiko bat egiten duguna egunero. Bueno, nahi nuena komentatu, ez que ziren esentzuten zaratak da como super... Mi. Hori. Zer komentatuko genuen, ez que egiten du kriston beroa gainera. Bai. Karo, internetek ja galdu duela horrelako aura bat, eta nik ustut ere dagokiola egin batean inteligent A-ari, karo, lehen internetek funtzionatzen zuen gehiago hiperlinken bitartez eta internetek betetzen zuen funtzioa nabigatzeko, edo como explorer, como de explorar, en plan, ni noa hor, pin-pan, noa linketatik, eta nik kontrolatzen dut interneta, baina gaur egun gertatzen dena da, hain justo kontrakoa, oza, internetek nabigatzen gaitugu, eta gaude kompletamente galduta. Guztiz. Ni hor duela 2 urte edo, hasi nintzen kezkatzen ze, nik konsideratu izan dut, igual txarto, baina daukadala memoria nahiko ona. Eta gertatzen zitzaidana, nengoenan Instagram eta horrela zen, de repente, azten zitzaidala denbora guztian zer egingo nuen. Osa, bilatuko nuen gauza bat, eta de repente, baina denbora guztian, en plan, zer egingo nuen, eta ez dut gogoratzen ja, ez dut gogoratzen, osa, ja, ez dut egiten hori. Eta egon nintzen horrek eskatuta, eta aurkitu nuen zegoela termino bat, ez dagokio bakarrik interneti, baina esaten dute internetekin areagotzen dela, deitzen dela goal neglect, como dela zuk galtzen duzula egingo zenuen helburua galtzen zarelako bidetik. Eta niri internetekin hori, gertatzen ari zait, pila bat azken aldian. Eta egin duzu noizbait
uste dut nahiko orokortua dela. Nire kasuan, inoiz egin dut, zaude eskrolleatzen, eta zerbait bururatu zaizu. Zerbait goratu dizu, edo prozesu mental bat eduki dizu, eraman dizula. Bale, goratu email bat bilatu behar dudala. Jarraitu duzu, aztu zaizu, eta egiten duzu atzera, eta berriro pizten zaizu. Hori fuerte da. Es que scrollarekin estamos jodidísimos. Fuerte. Scrollen nahi nuen esan, como iak eta interneten garapenak nola moldatzen duen ere sujetua bera. Osa horreren eukan apuntatuta scrollek esan nahi du como pergamino, eta interneten hasieran zen como tipo pergamino bat. Osa, jakiteko zuk pantalla batean eman aldiozula bera eta jarraitzen duela informazioak, ez dela maitzen pantailan bertan. Baina gaur egon, porque hori hasieran azaldu behar da, en plan, hasieran zuk igual ikusten duzu ordenagailua eta esaten duzu. Zinemaren hasieran bezala ez dutela ulertzen mosketa bat eta gero altzela ulertu ezten eta jendea nora joan da hori azkar egia da hasierako pelikulak ziren antzerki bat estenan, ez? Bueno, jo que sé eta orain dira fruti novelak baina gaur egun scrolla ya ez da definitzen horrela scroll gaur egun da como deslizatu suave eta ja ulertzen da, deslizatzen duzunean informazioak aldatzen duela guztiz. Ez da aurrekoaren jarraipen bat, baizik eta dela, esabatzen dela, eta jautzen duzula beste informazio berri batera. Hori ere da apur bat esto. Eta horre seinale da ere como, sortzen duen distrakzioa gugan mitiko, nire gertatzen zait pila bat aldiz, nagoela arratsalde osoa aukeratzeko pelikula bat, eta derrepente dira maikak, eta jan barduto era, eta ez dut aukeratu pelikula. Hori da zo jartoa, Bai. Eta hori. Eta gero, pues, mitiko ere, karo, gauza bat da como atentzioa jartzea gauzetan, eta gero beste gauza bat da como kontzentratuta egotea. Nik esango nuke oraintxe bertan jarri dezakegula atentzioa gauzetan, jarri dezakegulako atentzioa gauza oso desberdinetan, baina forma, ez dakit nola esan, alerta egoera batean, edo bueno, hainbat gauze ikasu egiten aldi berean, baina atentzioa ere da kontzentratzeko gaitasuna, eta hori gure belaunaldiek galdu dute pila bat, pues mitiko bigarren pantalla bat eukitza denbora guztian. Bai, fuerte. Seguramente podcast hau entzuten baldin badago norbait, ez da egongo podcast hau entzuten gure karetoak algaratorri mukiekin, eta inorez da enteruko. Baina irratia, bueno, bai, ez dakit. Da zerbe jartzen duzuna hor... Ja. Fregatu bitartean. Igual, imaginatu duzu jendea zer dagoen egiten podcast hau entzuten duen bitartean. Ez dut esaten tipo turbio. Igual norbait dagoela kotxean negar egiten porque gertatu zaio zezer eta jartzen du. Ez dut egin barre. Dago probabilitate bat. Iabeteko momentu goko era. Egiten du negar gehiago eta deprimitzen da. Ez da behin edo bita makarri gertatu norbaitek esan digula posi dagoela podcasta entzuteatik. Hombre, eta probabilitate atletik seguramente igual norbaitek ikusiko du hau negarrez, no? Osa, da, como egiten baituzu probabilitateak, pues yo que sé. Horretaz irarituko gara horrez, probabilitateak, nola kalkulatzen da, joera soziala. Hori da. Eta gero nahi nuen komentatu azkenengo gauza bat da, beti daukagula horrelako mesfidantza bat edo inteligentzia artifizialarekiko, eta orokorrean datorren berrikuntza teknologiko ororekiko, nik adibidez ez nintzateke montatuko nipa mitiko kotxe inteligentetan ez dago lagidaririk, ez nintzateke montatuko nipa. Eta gero fijo gidatzen duela nik baino beto, baina ez nintzateke montatuko nipa. Eta ere, como inteligentzia artifizialako ikidituela kagadazko, adibidez, estatu batuetan duela urte batzuk hasi zen jendeari gomendatzen, segun ez dut aplikazio bat perretxikoak hartzeko aplikazio bat gomendatzen zuela, eta bilakatu zen apur bat lokito, eta hasi zen gomendatzen perretxiko... Oseitzuak, eta hildakoak egon dira? Ez dakit. Baina, como... Egia da, gezurra esaten duela, askotan. Bai. Ez? Bai. Ez dakit horin zuk zen duten baiten, baina zuk esaten badiozu, jo que sé, hau ez da, lehenetariko gauza guztutza jabeteri galdetu niola, horrelako narzisismo kontu batean, ez da egiteko kontatu da nahiz bait, jarri nuen, Euskal Herriko raperoak. Eta esan zidan, Esian, Keizio eta UPN. Esian. Beretan, Eta gainera, asmatzen dizu bakoitzaren, eta esaten badiozu, bai, oso erantzunona, saldu Esian raperari buruzko, esaten du, bere lirikaren bitartez sortzen ditu horrelako momentuak, no seke, ez? Claro, es que internetek egiten duena da, ChatGPTek egiten duena da, interneten dagoena, orduan interneten dena baldin bada gezurra, pues jarraituko du gezurra horrekin, no? Eta gero ere aparte esaten dute, como ChatGPT eta horrelakoak direla, como oso arriskutsuak sortze dutelako sesgo de confirmación, edo, mutilatzen dutela azkenan, como
pentsaera kritikoa, ze daukate como komplazentzia puntu bat, eta inoiz ez dizu eramango kontrakoa, edo eramaten baldin badizu izango da, como con matices eta bar. Bai, guztiz. Gero igual da ere jartua, baina mitiko estatu batuetan egon zela familia batek salatu zuela ChatGPT bere semeak... Eraman izanagatik bere buruaz beste egitera. Ja, hori gertatu zen. Bai. Pues hori ere igual izango da, como daukalako sesgo hori, de que igual esaten diozu txarto zaudela... Ja, baina izango da ziurrenik gauza oso prozesu luze baten eta ambiguetatez. Bueno, ez dakit, ChatGPTek dauka tendentzia hori, jo que sé. Ja, bueno, ez dakit. Hori. Eta gero zimaz dago la teoria konspiraroiko bat, deitzen dela la teoria del internet muerto, eta esaten duela, gero igual gomidatuak esango dugu gehiago horren ningura. Como interneta hil zela gutxi gora bera 2016an, hau da, 2016tik aurrera ja internet ez dagoela kontrolatuta pertsona errealen bitartez, baizik eta ja ia dena direla como influencerrak direla botak, blog ia guztiak direla blog faltsuak, nire gertatzen zait askotan, receta de, yo que sé, pollo al limón, bai, eta gertatzen zaizu blog bat, to kutre, ezin duzu ikusi, porque dago petau anuncios beteta, oza, hori zer da. Hori gari batean okei diario, kere abiltzen zuen recetak ipintzea, honetaz hitz egin dugu, ez? Uste dut bai, Bueno, ez da egite. Bai. Bueno, pues horretaz, ez dutela dela como estatu batuen propaganda tresna bat, hori da un poco... internet guztia dela estatu batuek kontrolatutako propaganda tresna bat, ideia politiko batzuk sartzeko, ia 90% izango da, baina, bueno, igual oraindik dago 100%. Oraindik gaude gu, hemen. Internet muerto horre. Igual gu gara robotak ere. Nola jakin zu esan la robot bat, ez? Euskera mailagatik, ja esan dut. Baina igual nago programatuta euskeraz txarto egiteko eta jendeak sinesteko ez naizela robot bat. Zalantza oso importanteak, Bai. Eta ikagian zalantza horiek guztiak argitzeko eta sakontzeko adimen artifizialaren gai honetan. Karriko dugu gure gaurko gonbidatua. Kaixo, Joanes, zer moduz? Atzaldean ondo, berotuta. Berotuta, ez que hemen ez dago jartzen badugu hor ditugun sistema. Ekiko dugu sobrekarga. Zara, Kika Monarrizen ondorengo lehenengo gonbidatua, zer diruditzen? Hore handixa, Bera esaten genuen ez genikela nola definitu, zela soziologoa, nola esaten zuen, soziolinguista, komikoa, ez dakit zer, zu betorri zara gaur, informatikoa zarelako. Bai, más o menos. Eta daukagu arazo bat impresorarekin, ordan. Gero begiratu. Hori da, zer da astunagoa? Jendeak eskatzea impresoraren hori, edo el txiste de como eres informatiko jendeak eskatzen dizu ulertzen, meta arazo bat dagoazu garen. Ez, hor txistiak baino, oza, familixakoak etortzen dienean, esatera, mobilak ez doz funtzionatzen, mitiko apagarri entzende. Beitu nik nola daukadan mobila, ez da konpontzeko, beitu, erakotzeko duta kamera, beitu, hau da... Bueno, kentzen baut funda... Horre, ezin dituzu gota errua obsolescentzia programatuari, gehiago luzatu gabe, hasiko gara guk ditugu zalantza batzuk horrela orokorrak, eta gero daude zenbat gai nahi dugunak hitzekin. Askotan hitz egiten delako adimen artifizialaz beste guztiarekiko separatuta bezala, baina ziurrenik aurkituko dugu baduela harremana munduan gertatzen diren gauza askorekin. Orduan, lehenengo galdera da, argitzea, ea zer demontre den adimen artifiziala. Vale, a ber, askotan, gaur egun batez be chatbotekin lotzen da adimen artifiziala. Adimen artifiziala askoz kontzeptu zeharragoa da, eta chatbotak existio aurretik be beste hainbat lekutan existitzen zen, adibidez, ez dakit ezagutzen duzuen Akinator. Akinator, bai. Hor, bueno, adimen... Galdera da, Akinatorrek ezagutzen zaituzu? Ez. Igual Mateo zikuta da, baina... ChatGPTek ere ez bat segien. Osea, aspaldiko kontoi buruz gabiz berbetan, baina egunerokoan be, Netflixek saio berri bat gomendatzen dutzunean, o Spotik kantu berri bat, edo Google Translate, edo Elia bera adimen artifizialakin lotzen da, edo Google Mapsen daukaz, osea, nora baitz baldin bazoiaz eta atasko bat baldin badago edo istripun bat egon baldin bada, esaten dutzu, hobeto beste ez dakit nondik joaten baldin baza. Azkenian adimen artifiziala zentzu baten da ordenadore batek gizakiekin lotuta daren zereginak eitxeko daukan eitxia bera. Orduan, zentzu baten oso abstraktua da, ze kasi
zuk esan duzu moduan, oso zaila da esaten zean adimen artifiziala da ze ez. Nik uste dut gaur batez chatbotekin edo azkenengo urtietan egon dien tendentzietan sartuko gala batez horrek zentzu baten potentzialtasun handixena horrek erakutzi da belako eta zentzu baten hau lotzen da datuekin. Osea, datu asko honek ez da mundua ulertzen, como tal. Ditzen da datu asko jasotzen ditu, jaten ditu edo hortaz elikatzen da. Eta gero ditzen da bela datu horretan patroi batzuk. Eta patroi horrek errepikau edo patroi horretan ez da ulertzen, zentzu baten ikasi edo entrenamendua ditze jako adimen artifizialak itzen da benai, baina ez da ulertzen guk mundua ulertzen dugu moduan, baizik eta da patroi estadistikoak ulertzen. Claro, eta Akinatorren adibidera ditzuliz, niko horatzen dut konturatu nintzenan zer zen movida. Porque hasieran impresionantea da. Nola heldu da, monigote hau, jakitera, norden, jo que se, kakuzain. Ez dute asmatzen duenik. Baina gero deskubritzen duzu dela, horrelako datu base bat, eta bera doa filtro batzuk pasatzen, aurkitu arte gehien koinziditzen duena. Eta, gaur egun chatbotek itzen da bena, berez simplia da. Oso gauza komplejuak dauzkatzean, baina eitzen da bena simplia da, dela esaldi baten urrengo hitza zein izango litzakien probabliena. Adibidez, txakur batek zaunka egiten du, eta astoak, eta chatbot batek egingo leukiena da, urrengo hitza zein dan probabliena. Astoak arrantza edo dana dalakoa. Eta ez bakarrik probablea, baizik eta zuk eskatu diozun horren barruan, ez? Eskatu bat diozu ez dakit, azaldu komplexitasun maila altuan edo bajuan edo hor doa bera ere ekitzen. Claro, bai. Berez lokura, Bai, lokura da. Eta hain da komplejua edo hain da abstraktua ulertzeko oso zaila. Nik nizun jarraitu baino lehen, eta hau eskriten nizun pasagalderen artean nahi nuelako nahi eta trampagin. Eman duzu azalpen zabal bat, beharrezko delako ez, elementu guzti horiek, baina definitibarko bat zen, esaldi bakarrean, eta gero irakurriko dugu ChatGPT nola definitzen duen esaldi bakarrean. Orduan, nork egiten duen hobeto. Esango nuke lehen esan dutena. Ez zehazki chatbotekin lotuta, baizik eta ordenagailu batek eitzen da benian ataza bat edo zeregin bat, normalian gizakien gaitasunekin lotuta dagoen. Holako zerbait. Vale, pues ikusi berak zer esaten duen. Adimen artifiziala, makinei gizakien antzeko zereginak ikasi arrazoitu eta egiteko aukera ematen dien teknologia da. Claro, ez dagona garbi da, nik robot bat nahi zen. Claro. Edo zuk bilatu duzun ChatGPT-tik definizio. Edo ChatGPT bilatu duen, irakurri duelako zure artekako artikula eta orain badak. Niko ez dut irakurri hasi. Vale, pues ya... Bai, a ber, dik zaitizun galdetu gauza bat, ezke gaur deskurritu dut, mitiko lanean ez nengoen ezer egiten eta egin dut hori. Dago gauza deitzen dela, la biblioteca de Babel, dela biblioteka bat dituela liburu infinitoak. Existitzen direnak eta existitzen ez direnak, hau da. Gordetzen ditu bere baitan letra kombinazio posible guztiak. Hori da... Experimento mental bat, edo da... Osa, dago webgune bat, deitzen dela la biblioteca de Babel. Eta, karo, liburu gehienak dira... Baina, karo, hor dago dena. Eta mitiko dagoela, ez dakit den como dilema bat, edo paradoja bat, baina mitiko jarriko bazen utximino bat, ordenagailu batekin aporreatzen hasta el infinito, jatziko lukela Don Quijote estoa. Orduan, karo, nik gaur esan dut, jarriko dioten plan gaur zer egin dudan, eta aurkitu dizkit liburu batzuk, kapitulo batean daukatela gaur zer egin dudan, eta esan dut almai. Eta orduan, karo, esan dut, esango diot, nola gauzatuko den iraultza sozialista Euskal Herrian, eta irakurtzen dut liburua, eta egiten dugu, no? Pues ponemos y lo hacemos. Baina, karo, gertatzen da, nik esan behar diot, oza, karo, bilatu behar dudala nik, zen ezin naiz egon nire bizitza osoa aleatorio, ze liburu hori zeta gertuko nire bizitza osoa. Hori da. Orduan, karo, horrek, oza, ChatGPT eta orokorrean inteligentzia artifizialak, ez du ezagutzen esan dugu, baina ditu infinidade probabilitate ezagutzeko gauzak, baina potentzialki, gizaki batek ez badio esaten, ez du egingo, ez? Bai, a ber, zentzu baten, chatbot honen importantziarik handixena datuek dauke. Eta nik uste dut, hortan bez zentraubiako gineakela, oinarte historian zidar, langile, sortu dien liburu guztiak, kantu guztiak, pelikula guztiak, edo Wikipedia. Ja, bai.
nik dakiten pertsona batek ordu asko sartu ditu euskerazko Wikipedia, eta horren ostian, horregaitik itzen da baino ondo euskeraz seguramente ChatGPTek. Ja, en parte, baina. Zentzu baten da aurretik egindako lan guztian ondorio bat, edo ja, bai. ez da benetan zerbait berrixa edo zerbait berritzailea como tal bai, baina datuek dauke benetan hor garrantzia eta hobekuntza bakoitzan atzian dare datu gehiago. Bai kodea sortzerako orduan, bai idazterako orduan, bai irudixak sortzerako orduan, open source egondan guztia edo Creative Commons odan alakoa hori dana tragaudo eta Creative Commons ez dana bebai. Ja. Eta zentzu baten kolektiboa zan jakintza hori guztia pribatu bihurtu dabe. Bai, tren ematen du berak sortzen duela, ez? Eta... Eta hor ere, karo, nik aurrekoan nahi nuen jakin, ezagutzen zuen ChatGPTek Belarri Janen aurkezleen izena. Baina gero pentsatu nuen, nik ez dut nahi ChatGPTek jakitea ematen dit como beldurra, orduan esan nuen, ez diot galdetuko, ze galdetzen badio jakingo du. Ja, eta no, como plan, inork ez baldin badio agindua ematen, bueno, bai, aktualizatuko. Mea potentzialki baduka. Noizarteko datuak ditu, edo 1 euroko datu eta... Ez. Hor azkenian poliki datu berrixak sartzen doiaz, baina ailegatzen da momentu bat, interneten datu asko sortzen dira, baina hor badago dilema bat bebai, lehen foro asko existitzen ziren, lehen bilaketa asko itzen ziren, gaur egun jendiak ez dau forotan galdetzen. Jendeak ez du ez da Wikipedia horretatzen. Orduan, hor badago dilema bat, datuak bia ditu hobetzeko, baina datu horrek ja kasi ez die sortzen. Ja, eta jendeak ez du hornitzen ChatGPT datuz, ez? Hori da, eta orduan zentzu horretan, gari ikusiko dugu moduan, enpresa handi honek biharra dauke datu berrixak eta kalidadezko datuak eukitzeko, honeko betzen joateko. Eta gero supongo ChatGPTek eukiko duela, horretarako da. Privazitate muga batzuk, ez? Porque, ChatGPTek nahiko balu aldu jakin nire etxeko direkzioa eta aldu eman edo nori, baina supongo gongo direla politika batzuk de privacidad. Egon badare. Ez dakiguna da, betetzen da ben edo ez. Ja. Eta, bueno, depende de norentzako, no? Porque Martin galdetzen badu nire etxeko olbidazio emango, baina galdetzen badu Google-eko CEO-ak emango dio, hasta... Metako... aplikazioen barruko chat guztiak pasako direla ez izatera enkriptatuak eta ez dakiz eta alko dutela akzeditu legalki incluso. Bai, hori, azken finean, zentzu baten, honen parterik txarrena da, konfiantza itxua dagola honen azken. Berarekiko, ez? Zuk bertan firmatzen dozu, datu honek ez di erabiliko, dana dalakua, borrauko dia 30 egunera, eta zentzu baten, gero, enpresa honek etaratzen ditue estadistikak. Sobre qué se pregunta. Eta esaten duzu. Eta zela posible jakitzea, zeri buruz galdetzen nabilen, ez baldin bada gordetzen informazioa. Orduan, pues, ezin jakin benetan, aztetik ze gertatzen nahi. Nik sartu baino lehen horrelako kuestio politikoetan, edo nahi nuen atera robotikarekin edo berezik inteligentzia artifizialekin dagoen gai erdi filosofiko hori zepat pelikuletan agertu izan dela, no? Dela, eta lehen ere atera dugu hemen, makinek kontzientzia propioa edukitzearen auzi hori. Jendeak hitz egiten duen ChatGPTrekin oso humanizatuta bezala dator de serie bezala, eta alduzu eduki konbertsazio bat, inkluso tonoa dauka eta ulertu ditzak etxisteak edo sortu edo ondo manejatzen da gizakion hizkuntzan. Eta horrek eramaten du jendea irudikatzera edo fikzioan askotan agertu den gauza da, hori esnatu egiten dela, eta bere kabuz hasiko dela funtzionatzen. Singularitatea ditzen zaio horri, izan daiteke. Singularidadea zentzu baten izango litzake adimen artifizial batek bere burua hobetzeko gaitasuna eukitzea. Hau da, ez dauka zertan kontzientziakin lotura euki, baina zentzu baten bere burua hobetzeko gaitasuna eukitzea, eta zentzu baten gizakixan kontrolpetik urtetzea hobekuntza hori. De repente que se le vaya a la olla eta ez jakitzea zuk benetan ze pasatzen nahi dan horren atzean. Vale. Orduan, mito hori existitzen da eta jendeak Jordi Wild entzun baldin badau, holako mirdei buruz asko berbaitzen da, eta zentzu baten baliagarrixa jako jende askori singularidadea buruz berbaitzea, segaitxik, azken finean jartzen dugulako bildurra etorkizunean, ez?
esaten dugulako, etorkizunean makina kontrolauko gaitxue, eta esaten dugu, eta gaur egun nor kontrolatzen gaitxu. Edo gaur egun makina horrek zeinek erabiltzen ditu bere boterea handitzeko. Orduan, nahi baldin baduzue jarri gainke lau ordu singularidadea iburuz berbetan, tonu filosofiko bat. Tipo Antartidako kuboa, mitiko hori... Nola ditzen, Mickey Mouse empiriko eta bestea nola ditzen zen. Ez que ya da mitiko internet hori. Mr. Tartaria eta Mickey Mouse empiriko. Espaldi esela desaten Mickey Mouse empiriko. Osea, hori... Nahi baldin baduzue jarri gainke horri buruz berbetan, nik ez daukat aportatzeko, nik filosofikoki ezer gutxi daukat, baina zentzu baten trampa bada. Osea, trampa da, baliodozkuna berbaitzeko sobre lo que les interesa, benetan esatia, etorkizunean, makinak altxatuko dira, eta eta gaur egun, osea, etorkizun distopiko hori saltzen da bena, gaur egun ja existitzen da. Osea, ez daukagu 2050 joan biharrik. Como tal, existitzen da, eta erabiltzen ditue makina horre, gero ingo dugu berba, bai gerrarako, bai jendian kontrola aurrera emateko, eta bar. Ziurrenik sustatzen du relato hori makinaren zerbait neutro bezala, teknologia bat, prozesu sozialitatik aparte, bere, literalki, bere izate propioa daukana. Bai, osea, sujetua eraldatu itzen da, eta zentzu baten, modu interklasista baten planteatzen da gizakisa versus makina. Egia, eta hemen plantea hobiako litzakena berez da gaur egun zer. Makinak noren esku. Eta gero ere da, como makinek autokontzientzia badaukate, rebelatuko dira. Bueno, da ere moduak kentzeko burgesiak bere gainetik errua hori gertatzen. Gaiztuak eta onak moduan, esan az moduan, rebelatzen dien momentuan gaiztuak izango dira. Eta igual, hori, zuek esan duzu, eskerrik asko esaten baldin majatzu, igual gure Bai. Gero horrez ere, aipatzen da askotan como berrikuntza teknologiko guztiak bere garaian ere direla pur bat, arrisku bat edo saltzen direla arrisku bat bezala. Dibez ikusi nuen mitiko Mozo Jefimovitzen podcast batean esaten zuela, trenak sortu zirenan jendak esaten zuela, gizakia etzegola prest trenetan montatzeko abiaduragatik egingo zuela como kerrak bere gorputzak eta horrela. Edo incluso ya como... ChatGPTek bilakatzen gaituela retrasaus, no seke, pues antzeko zer esaten zen argazki gintzarekin, pintorek eta horrela Baudelerrek zeukan testu bat esaten argazki gintza zela, la pintura de los inútiles, gero, claro, argazkintzatik pasamos a Photoshop, que igual es más de inútiles, de Photoshop pasamos a ChatGPT. Claro. Osea, zein puntura arte da saltoa hain jartoa. Hori... esan edo zu tipo, ChatGPTeri goizten zaion kezka hori, beti egon dela aurrerapen bakoitzean, eta ber, segundute arte... Kualitativamente. Ea kualitatiboki suposatzen duen aurreko asmakuntza teknologikoek suposatu ez duten salto bat. Aipatzen da ere laugarren industria iraultza, no seke. Zure uste zein puntura arte da... igual galderak dira pur bat randomak. Ez, baina, nik uste dut, beti dala bebai, tresna horrekin ze eitzen den. Beti esaten da, hezkuntza sistema. Hezkuntza sistema honetarako, oso erreza da ChatGPT erabiltzea, eta benetan sortuko dutzunak, ez dau sustatuko zuk espiritu kritiko bat eukitzea eta dana dalakoa, baina posible izango litzake zuk erabiltzea gauzako betu ulertzeko. Gai bat ez dozula kontrolatzen, esate jatzu. Ingalderak eta behiratu nire erantzunak aberrego. Erabiltzen da, oposizioen munduan eta jendak prestatzen dizkio apuntekin nola txartel batzuk eta... Ikusiko dugu, azkenean bastante aldatzen nahi dan kontu bada edo mundua da oso modu azkar baten, eta adimen artifiziala bera erabiltzeak, enpresek adimen artifiziala erabiltzen dabe, orduan zentzu baten aurrerapena be gerozta azkarragoa da zentzu horretan. Ikusiko dugu limiteren bat existitzen da. Egia da, azken rutetan eduki duen askuntza bai duela esponentzialaren itxura edo, ez goratzen dituzuen Will Smithen lehenengo bideoiek. Lehenengo bideoanek ikusi nuena guztiz generatu egiarekin zen, Will Smith espagetia jaten. Eta nik momentu horretan esan nuen, hau ez da bainora. Hau da, hauntzaren eguerdiko ez tula. Eta hortik 2 urtera, dago... zura mama dantzatzen ASLG. Baina bastante era realista batean. Eta gainera Will Smithen bideo hori erabiltzen da como benchmark erakusteko zenbat aurreratu da. Esan egot, komparatiba moduan erabiltzen da, esateko ikusi, oindala 2 urte genden hemen, eta zela aldatu dan dana.
Eta gero Will Smithek, zer da, pre-sopapo edo post-sopapo bideo hori? Hori igual da, bueno. Segurenik pre, ez? Porque galdu zuen gero. Bai, gero galdu zuen bere figura como gana bizitzan. Nik nahi nizuen galdetu, bidei, dago influencer bat, egiten diala grazia handia, bueno, da, como eduki sortzaia txilenoa, eta egiten ditu sketchak, berak simulatzen dela itite bat, 2080 urtean, eta datorkio bere biloba, robot batekin, ja, como resuposatzen robotik eduko dutela, bueno, ezakit diferentzia entre robot, androide, no sé qué, bueno, robot humanoa, eta aitite dela como super robofobikoa, en plan, baina nola, gure hau ez da pertsona bat. De repente homofobo diren bezala, ez? Zuek uste duzu izango zinateketela robofobikoa? Bereziki zu, tipo, haiekin lan egiten duzula? Bai. Bai? Ez dakit. Nik uste Apuro fobia... batean jarri zaitu. Ez que, a ver, si esaten da ben jaikitzen dien momentu. Claro, esaten baldin badot, igual salduta galditzu nahi. Ni izango nintzateke robofobika fijo. Bai. Baina gero, igual 50 urte barru razionalidade komunistak eramaten baditu lertzera dela reakzionario izatea robofobika, bai. Baina gaurko izango nuke fijo. Bueno, Doraemon da robot bat. Bai. Da gure lehenengo kontaktua, ez? Inteligentzia artifizial batek. Bai. Hobeto Doraemon nobita baino. Bai. Sin duda. Proiektu zibilizazio bat ere kibar baduzu, hobeto milioi bat Doraemon, milioi bat nobita baino. Gero atera zuten kiteretsu nobitaren lenguzu azkarra, eta nobita zen listoa, eta Doraemon tontoa. Hori zen argi usteko txapeteri ez dugula dena. Vale, galdera horrekin zuk esan duzuna, abera inbesterako den, nik uste dut hemen dagoela gai interesgarri bat dela, zuzenan ateratzen den gai bat da, lan prozesuekin zer gertatuko den, ea lanpostu masa izugarri bat pikutara bidaliko duen, eta jendeak batzutan kezkatik, bestetan komediatik, heltzen dio gaiari. Zer esan aldi guztuzuk, lan munduan edukiko duen eraginaz, edo edukitzen ari den? Bai, a ber, ni justo informatikoa naiz esan duzu moduan, eta gurian behintzat eragin haundixea eukitzen da bilja gaur. Osea, oroar egunerokoan erabiltzen dugun tresna da, eta eragina ikusten da, ikusiko duguna da, gero, hemendik zenba denporara botatzen gaitxuen edo, ez. Hemen, osea, nik uste dut ez dela bakarrik zentratzia, aber zenbat lanpostu zuntxituko dien edo ez, baizik eta zela aldatuko da ben lan merkatua bera, ez. Osea, oroar lan asko, ordezkatuko ditu, eta zentzu horretan ez dut uste como tal negatiboa dani gaur egungo gizartean bai. Gaur egun bada negatiboa, jendearen bizi bintzetan okertzea karriko lukela. Orduan, zentzu baten zango nuke lana berrantolatu itzen da bera, ez? Zeregin asko automatiza ingo ditu, oso errepikakorrak dien lanak eta... Baina hori gertatuko da, esan daiteke. Bai, osea, nik ustot baietz. Gaur egun ikusten gabizen tendentzia haundixena da, lepo zuriko langileak edo bulegoko langileak, osea, zentzu baten langile aristokraziakin lotura eukialdaben langileak diela lehenguak hortik eraten. Zentzu baten, lehen emote zeban gauza errepikakorrak edo makinekin, osea, oso manualak ziren lanak izango ziela lehenguak ordezkatzen. Robotizazioaren bitartez eta. Zentzu horretan. Eta hemen ikusten duguna da, askotan digitalizauta daren lan guztiak oso errezak diela adimen artifizialakin hori itzen, eta zentzu baten ez bakarrik errezak baizik eta interesgarriak. Ze kostu handixa dauka zentzu baten langile horrek reproduzitzea, horrek atzetik daukan jakintza guztia pertsona horrek formatzeko, gero releboak sortzerako orduan, eta gero soldatak. Bai. Orduan, zentzu horretan, ikusten gabizena da, horrek diela, batez be, lehengo afektauak olatu honetan. Niri barkatu hori, osea, komentatzen duzu ere arteko horretan, eta irutu zitzaion como oso neukan duda bat, eta ez nuen argitu hori irakurri nuen arte, zeniago nintzen lanean eroskian, eta eroskian reponedore batek egiten duen lana, da, aparte de utxala da, zentzu gabea, osea, sartzen zara, egin behar duzuna da, adelantar, dela begiratu kaduzitatea eta aurreratu, momentu batean sartzen zaizu pedidoa, eta berriro, ordenatu duzun guztia, atera behar duzu,
sartu eta ordenatu berriro. Dela como, a ver, honek ez du ezertarako balio. Eta esan nuen, nengoan pentsatzen, baina honek, ez dakit, incluso ze gain balio aterako dion eroskiko langileari, ematen du minus, kasi, que le va a sacar el gain balio negatibo. Eta nik aldetzen baina zergatik, hau ez du egiten robot batek dela txorrada bat. Baina, karo, aipatzen duzunaren arira ere, kapital konstantean edo makinerian inbertitzen baldin baduzu gain baliok jarraitu behar du non baitetik irtetzen, eta zentzu hortan kostuak amortizatzen dira lan prekarioenetatik. Hori da, zentzu baten, lan horrek benetan makina bat sartzia, merki haua bihurtzen baldin badau lan hori, ondo, ingo da. Baina, merki haua baldin badau langile bat eukitzia. Ze horrek ekarriko luke, zentzu baten, supermerkau guztia diseinatzia hola planteatzeko. Eta horrek segurako gazta ekarriko luke, eta... Ja, nik uste dut, askotan mai gainean jartzen ez den enfokea dela, ulertzea sistema kapitalista dela funtzionatzen duen. Eta gauzak txertatu edo kentzen direla, balioaren... Ez da lanak ondo funtzionatzeko eraginkortasun aldetik edo enpresa hori ez dago bideratuta X ondasun sortzera gizadiaren beharrak asetzeko, baizik eta X merkantzia sortzera alik eta egin saldu alizateko. Eta hor, dare bebai, lan arriskutsuak, dana dalakoa, ez da lehenesten lan horren automatizazioa, lehenesten dana da, zentzu baten gasturik handixena daukan lanak, eta hor, pare bat hiru notizia ekarri ditut ikusteko bebai gaur egunean, Gedarretik eta Diario Sozialistatik, salatu dabe Noticias de Álabako langileek zela adimen artifiziala erabiltzen nahi dien modu inungo supervisiorik barik albisteak sortzeko. Tipo, notizia maiaren jartzea, si quieres, puedo hacerte un esquema, o es... Politikaren bat eskematu zei horrelako bat eman, Bai. ¿Quieres un tono más serio, más alarmista? Ez dakit, gero, Diario Sozialistan be badator... Zentzu baten hau... ¿Quieres que blanquee un poco más a la policía? ¿Más racismo? Zentzu baten gogorraua dan estudio bat, Fundación Cajas de Ahorros eko reportaje bada, eta eitzen da bena da, esaten dau, 2,3 milioi lanpostu, Espainia mailan, egongo liakela arriskuan urren urtietan. 2,3 milioi. Ez da gutxi. Eta... Hori, zentzu baten, hemen ikusten dana da, azken finean, egongo dala lotura bat, egongo dala transformazio bat, ikusiko dugu ze puntutara artekoa dan, eta ze kapari afektauko dutzen, ze lani afektauko dutzen geixau, eta ikusiko duguna da, zentzu baten, oinarte igual, hainbeste sindikau ez dien, hainbeste antolatu ez dien sektoretan, zela... Nola egiten zaion aurre bobidari. Hori da. Ze, kasu honetan, emontzat dator, hau badator. Hemen hau gelditzeko dator, eta da makinen moduan, esaten dozu, ezuk ezin dozu adimen artifiziala apurtu, eta hori ez da posible. Hau implantauko da, kaleratzeak egongo dira, eta esango dutzu enpresarisuak, izan biaga onenak honetan. Claro, horrela funtzionatzen duelako, berriro hori kapitalismoaren izara kompetitibo horrek, eta merkatuaren exigentziak eramango du, erabaki horiek hartzera. Bai, eta lehen, Ira, como igual deslokalizazioa, bezala, zuk borrokatu alduzu fabrika konkretu batean fabrika hori existea, baina ezin duzu borrokatu deslokalizazioaren joera horrokatu. Bueno, bai, prozesu estrukturalagoa da. Iraultza internazionalista bat egiten. Baina ez hori da, edo egiten zaio aurre maila estrukturalean, edo... Bai, eta pixkat hori da, azkenian, ze lan geratzen dira benetan egin leizkienak, eta jende hori guztia kaleratzen baldin badabe, ze goiaz, fresak batzera, zein izango die soldatak, ze... Nire ere, bueno, izan ez. Ni joan urrengo blogera saltu dira, iruditu zaidan ere adierazgarria, bertan aipatzen duzula, daudela ere lan mota batzuk deitzen direla ghost workers, direla justo kontrakoa, lan guztiak ari dira automatizatzen, baina ere badaude lan batzuk guk ez dugunak automatikoak direla, adimen artifizialak egiten duenak, eta atzean dagoela pertsona bat, ematen duela tipo como pelikulaten, inside out dagoela jendea hor, dentro del cerebro, edo Ricky Mortin bizizirela batzuk en el esto. Eta adibidez aipatzen zenuen hor, Keniako, zeudela Kenian langile batzuk, egiten zituzela ChatGPTren filtroak, ChatGPTek ez esateko ezer iraingarria. Bai, benetan, hor badago txiste bat, AI inglesez
parentesi artean anindian jartzen da, esan moduan, benetan horren atzian dagona, ez dala adimen artifiziala, baizik eta dala benetan langile bat, oso esplotagoa dagona. TikTokeko zentsura ere da, jende pilo bat ikusten bideo makabroak egun osoa eta filtro pasatzen. Adibidez, Diario Sozialistan bertan, urten zan artikulo bat, Indian, dagoela gentia egunero bortxaketak, hilketak eta abarrak ikusten, adimen artifizialari zentsura hori aplikau izateko, eta eurak dare egun guztia modu esplotatu baten olako barbariadeiak ikusten, eta orduan adimen artifizialan atzian dagoen horretan be, lehen esan duguna, osea datuak dare, datuak zeinek prozesatzen ditu, zeinek jasotzen ditu, txukuntzen ditu, beti zentzu berera bueltatzen. Bai, uste dut atera dela, zuk aipatu duzu horrazieran, lana kentzea, ez esan dut, robotek edo makinek gero lan gehiago hartzea, zerbait positiboa izan ziteken, nahi badugu jendeak bizitza oziosoak edukitzea. Baina liberan ikusten ari gara, ekartzen duena dela miseria mundu honetan, zeinetan zu justifikatzen duzun zure existentzia eta bizi bitartekoak lanaren bitartez. Orduan hor bat egiten dute, dagoen tono alarmista horrek, eta ere tarteka agertzen da beste diskurso bat dela acelerazionismoa edo horlako optimismo bat makinen garapenak haien kabuz, ekarri dutela eta bereziki ekarriko dutela mundu berria. Orduan, galdera da. Bai, beria ekarriko dutela, ezin da izan ekarri dutela oraindik ez delako demostratu. Baina ere egiten dute irakurketa bat de teknologiaren garapenak ekarri ditu. Bueno, zentzua duela, ez, más o menos. Galdera da, AAK, adimen artifizialak, gizakia liberatuko aldu. Eta noiz. 2050, ez? Txinako sozialismoan. Jo, 2026 izango zen independentzia Euskal Herriarena, tio. A ber, 2050. Zoraindik ez egon txagebete. Agian orain pista gehiago aldizko guen. Osa, nik uste dut, lehenauko galderekin be, más o menos erantzuna emoten joan gala. Osa, sujetua makinan jartzen baldin badugu, eta benetan ez makina hori, eta horren atzeko txipak, horren atzeko datu zentro handixak, horren kontrola dukan sujetuan. Benetan, pentsatzen dugu agintzen da bena makina dela eta aldaketa makinak aplikau leikela edo aplikauko da bela, eta garbi geratzen da justo tendentzia kontrakoa dela. Zentzu baten lehen, igual, guk itxen ginuzen lan batzuk adimen artifizialak ingo ditu, baina horrek eramango gaitu beste lan batzuk itxera, kasi, igual arriskutsua hauak izango dienak, edo kasi manual hauak izango dienak, deskualifikazio bat emongo da, ikusiko dugu haber zein dan tendentzia, baina nik uste dut bintzat galdera horren erantzuna nahiko garbi. Bai, galderak ja presu ponitzen duelako hori teknologia, ja, hirugarren aldizia esango dut, baina zerbait aparteko bezala, ez? Eta benetan ulertu behar dugu teknologia dela, baliabide bat, klase gizarte honetan, etekinak areagotzen jarraitzeko, eta berarekin eramateko aurretik, dena delakoa. Bai, eta horrek ez duela esan nahi bere horretan ekoizpen indarroiek edo teknologia mota hau txarra denik, baizik eta teknologia horren kontrola beste klase sozial batek hartu halko balu, pues auskalo zenbat denbora libre eukiko luken jendeak benetan artistikoki eta no seke garatzeko, igual egon halko ginateke potroak ikutzen, lanari dagokionez edo oso lan gutxi egiten, eta gure harremanak garatzen, eta... Eta elkarri potroak ikutzen. Eske hori da, oso famatu egin den tuit moduko batean laburbiltzen den ideia hori de, gu nahi genuen ChatGPT platerak fregatzeko eta lan gogorrak egiteko, guk abestiak egin alizateko, eta horren daukaguna da, inteligentzia artifizialez egindako eduki jartangaz bat, de hecho, anulatzen duela gero eta gehiago gizakion sormen gaitasuna eta hori, eta egongo gara gu bestelako lan horiek egiten. Eta gero horrek ere erakusten du postura politiko batzuetatik, adibidez, Frente Obrero ezin da ez da denominatu obrerista delako fascista, baina Frente Obrero batek hasieran zeukala postura askoz obreristago bat, edo bestantolakunde euren txako komunistak diren bestantolakunde batzuk, egiten duten defentsa dela bakarrik ekoizpen indarrak garatu behar direla, Espainia berrindustrializatu behar dela, ekoizpen indarrak berez izango balira bezala como gizakiaren eta langile klasearen askapen bezala, eta hori ez da komunista izate, hori da izatea un hooligan kapitalismoaren teknologiarena. Bai.
eta langile klasearen berezko ezaugarrien gora sarre bat egitea, eta guk ez dugu nahi langile klasea gora ipatu, guk nahi dugu langile klasea ez existitzea. Klase sozialekin amaitu nahi dugulako. Nik ustot, daola tendentzia bat, oroar, teknologian juliganen partetik, lehen aipatu dugu, Jordi Wild eta olako jende bat teknologian salia dana. Benetan ez da bena ulertzen, galderak beti dia, ze pasauko da etorkizunean, zela garatuko da adimen artifiziala. Kotxe galaria. Eta egitu du todo morbotiko, dator ex-nazi bat eta jartzen da katxondo galdetzen nazien galderak, pues dator pertsona teknologian aditu eta jartzen da katxondo ordenagailua pentsatzen. Eta benetan horren ondorixuak zeintzuk dira eta zein kontrolatzen ditu horren ondorix. Lehen ChatGPT-eri galdetu dianan definizio, konturatu naiz, lema bezala nire gutxienez jarri dit. ChatGPT, nunca dejes de aprender. Eta norbaitek esan dezaken, baliabide hauek erresten dizuten informazio bilaketa edo incluso sormen prozesua ez dakit, horrek askatu zezakela eta garatu gizakion ez dakit zer. Eta ikusten ari gara kontrakoa dela, no? Ez dakit gero sartu behar ginen gai horretan, baina duka lan munduarekin zer ikusia. Ez, gari batean lan batzuk egiteko sustatua zen, kapitalismoak sustatua zuen hezkuntza maila jakin bat, kultura generala, idatzi itzulpenak egiteko gaitasuna, ulertzeko gaitasun matematikoa, hori beharrezkoa zelako merkatu horrentzako, horrek uzten ditu, ez ditugu betikotu behar, baina baldintza batzuk positiboak direnak izakiaren garapenerako, incluso kontzientzia politikorako. Eta gaur egun, erreala da zuk DBH atera dezakezula ezer ikasi gabe. Bai, tal cual. ChatGPT-rekin. Bueno, lehen be... Lehen ere, baina esan edo, lan merkatuak ez badu ja behar. Inork bizkuntza jakitea, inork historia jakitea, porque ja dago hor, eta zuk alduzu konsultatu, ari gara idiotizatzen. Eta giza gaitasunak besteretzen guztiz. La informazioa eta jakintza dira gauza oso ezberdinak, askotan gain informazioak eragiten duena da ezin alizatea kritikoki maneietu informazio hori, eta baldin badukazu dena zure eskura, baina ez badakizu aukeratzen ez dakizu ezer, literalmente. Eta pixkat, zuk lehen esaten zinuana, interneten lehen nabigau bitzen zen, gaur egun hori besta existitzen, zentzu baten lehenbe trampa zan pixkat, Googleek aukeratzen zeban zein jartzen zan lehengo, eta lehengo horri aldetik ez dakit zuek, baina nien nahi inoiz pasau. Igual behin, proba itziarren. Mitiko zure iritzia emateko, en plan, porroak onak dira debate bat, eta ez esatea bai, orduan mazazpigarren horri aldera esateko baiet. Nik behin, komentzitzeko lagun batzuei Gasteizko udala ari zela eramaten zenuen hildako buzo bakoitzaren gatik 5 euro ematen, jaitzen nintzen oso bera, aurkitu arte PDF bat, aipatzen zituela Gasteizko udalak usoak, gai bezala indizean, eta aurkitu nuen eta zinitzen zuten. Eta purratzen jabetek egiten duena, ez? Bilatu edo zer enkajatzen duena... Baina lehen forma artesanalago batean. Bai, tia, bai. Horrek zeukan aura, tio, orain ez duzu prozesua disfrutatzen. Eta norbaitxo pagatzen baldin badota ChatGPT-eri, zuri zuzenian hori bialduko. Bai, ez? Osa, zuk esaten baldin badozu nahi dut jakitzia ez dakitzeri buruz, igual pagatzen baldin badotza okei diariok reseta bat jartzeko, igual okei diario publizteko. Ez hori da ere beste asunto bat, oza, zuri badatorkizu dena eginda, ez que nik kontrol F ez nekienean, pues, a lo tonto irakurri nituen gau, oza, ikasi nuen, sabes? Bai, eta hori da badago debatea, bueno, artearen eta gero sartuko gara, baina gian, ChatGPTek askatasuna ekartzeko, adimen artifizialak, askatasuna ekartzeko topatzen duen muga gaur egun da kapitalismoa, eta nola bilakatu beharrean askapenerako zerbait bilakatzen da miseriarako, eta beste bada gaia ateratzen dena beti, eta horregatik galdetzen izun, aber benetan lortuko den edo helduko den lan askoren desplazamendua da, muga ekologikoa. Eta puntu ezberdinetan, ez? Kriston gasto energetiko delako, badagolako ere txipak amaitzeko asunto hori, zein da realitatea hor? Osa, hor nik uste dut askotan, adimen artifiziala ikusten dugun momentuan, ikusten dugu zehose etereo bat, zehose etereoa izango da zen moduan. Odeia, no? Hori da, kontzeptua odeiana, nik uste dut oso erabilgarria dela, beti esaten da, informatikuek beti esaten dabe, odeia ez da existitzen beste norbaiten ordenagailu da. Claro. Orduan, zentzu baten, hemen atzetik darenak dana dago odeian, baina ez dana die ordenadore superpotentiak, datu zentuak. Literalki, pedazo ordenagailu gigante bat. Bai.
Eta gero hori ere, como Marsek hitz egiten zuenan fetitxismoaren inguruan, como diruari eta horrela ez leitzen saiola, como... Bai, berezko botere moduko hori, como sobrenatural bat, odeiaren kontzeptuare oso antzekoa da. Bai, osea, da hain abstraktua zentzu baten, balio dotzala jendeai bezateko, hau dana odeian dago, baina ez dauka pixurik. Ez du materialidaderik. Eta gero benetan ikusten dozunean Googleek edo OpenAI edo ze plataforma bihar izaten dituen euren monstruo horre guztiak sortu alizateko, beti esan izan dana, zenbat baso bihar ditu galdetze jatzunean errezeta bate gaitzik. Berbaitek gaiz ulertzea eta botatzea gure horren nahi bari. Zandidate txaje batek behar ditula 3 baso. Hori da txiste de mazo kuñau baina oso. Bai, ez da gaizki egon, Eta gero, ura eta gero arroza. Mi kuñau el otro día. Bai, ulertzen dut tono, bai. Eta zentzu baten, ulertzea bai, ez bakarrik ze gastu daukan, ze gastu horrek, zentzu baten, dano nobe biharra ekarriko balu. Claro, alko zen neurtu eta... Igual justifikatu egon leike edo... Eta kaintzen dugu Taylor Swiften egaldiren bat, eta jartzen dugu informazio behiaketa. Baizik eta zertarako erabiltzen den hori guztia. Osea, eta benetan akosta deke. Osea, esan edat, benetan importa jakue ekologikoki daukeen eragina, edo salduko dabe baietz, baina... No, bueno, sin más, ez? Gero urabiako dabe, ChatGPT martxan jartzeko, baina... Eta horrek eragiten dituen lehorte guztiak, eta egon naiz begiratzen, como internetetik prozesatzen den informazioaren 90% prozesatzen dela kabletatik, eta dago, ez dakit nola itzen den, baina webgune bat ikusteko, bilatu ChatGPT, hau esaten en plan gastatzen duela ura, bilatu ChatGPT, webgune bat ikusteko ze kableado dituen internet guztiak, eta ozeanoen azpitik dukai bien de cables, da lokura bat, Eta nor jarri ditu hor? Odeiak. Nor jarri ditu? Odeiak egin du frum, eta jeitu dira kableak. Eta gainera da... Ez que gero nik ez dut ulertzen, esaten dute. Ez gara inoiz heldu al triángulo de las Bermudas. Igual da... Pero ozeanoaren euneko ez dakizer ez dugu ezagutzen. Esi daude kableak, nik ez dute zer ulertzen. Gainera kable oso totxuak eta estrategikoki oso importantiak dienak. Osea, zuk imaginau oso denbora gutxixan nahi agatzeko estatu batuetara, edo, osea, batez be, kasu honetan, kable horren importantzia da bolsatik dator. Bai, horretarako ereik izen... Zentzu baten, kabliak motzak, osea, kabliak ez baldin bazen zeren ondo, informazioa benetan lehenago ailegatzen eta orduan zuk erosi zenkien akzioak eta realidadia jakin aurretik. Hori da Trump bezala jolasten adarrule esaten sinatuko dut bake akordio eta esaten bere lagunei eta familiakide inbertitu bolpemen eta gero esaten du. Nola esaten da, market, no sé qué. Aurreko honezen nuen aipatu, baina bada zerbait gaur egungo gerra mobidetan zerguzia duena. Bai, como informazioa Kablena fuertena eta materialidade hori emateko, tipo, online jolasten duzu Counter-Strike, eta zuk ematen duzun klik bakoitza, esan edut, gertatzen den guztia dago aldi berean ordenagailu askotara heltzen, en riguroso directo, eta da denbora guztian... Milisegundu oso gutxitan, ze bestela ezingo litzak jokat. Ez que oso fuerte da. Lokura da, bai. Eta orduan, gai guzti hauek pertinenteak dira, ez? Muga ekologiko horrena, edo... Bai, osea, muga ekologikoa, zentzu baten, gero ekartzen dago bai gerrarako tendentzia hori, azken finean, txiporre guztiak sortu alizateko, biharrezkoa dielako material arraruak, gero Trumpek eta hainbat lekutan, leku horrek hartzeko inditxuan plan guztiak eta horrekin lotuta dare, Txinak dauzkan interesak zentzu horretan, geopolitikan punto importante bada, azkenian horrek emoten dotzulako posizio geoestrategiko oso potente bat. Eta aipatu dugun arren ez dugu horrela gomendatu, baina hori badago arteko bat adimen artifizialari buruz, eta zuk baduzula hor reportaje moduko bat gai hauek tratatzen, horre aipatzen zenuen zerbait da, izaera material horrek, eta hain... Osea, kuantitatibo eta kualitatiboki daukan komplexutasunak eta guztiz bilakatzen duela gauza oso monopolizatu bat, ez? Eta horrek berriro ere sustatzen du ideia hori
guztiz dezitzuratuta daukagula zer den ChatGPT horrelako lagun universal neutro bezala, eta benetan da, enpresa jakin bat, dela makroenpresa totxisimo bat, eta inarteko talkak eta hori guztia. Bai. Benetan momentu honetan, olako gauzak sortzeko gaitasuna, oso enpresa gutxik dauke. Sortzeko gaitasuna como tal, dagon mailan. Benetan kompetidua izateko duen artian. Zuk zure ganbaran zerbait sortu halko zinuke, baina etzan helduko... Eta alduzu ditu nire ChatGPT. Nire txeat kasero. Ez que horre dirudi como esan duzuna zuk, como ChatGPT dela lagun unibertsala eta dagoela denon zerbitzura, baina realitatean gu gaude ChatGPTren zerbitzura enpresa baten bitartez hartuko dituela gure datu guztiak. Eta maitxa dago chatbot moduan sortuta, esateko amigablia eta zu galdetzeko zure traumei buruz, zure errezetei buruz. Bai. Horren guztun jende esaten, ez higo sortu den challenge hau TikToken zure umetako argazkiak sartzeko, da modu bat ChatGPT daukana elikatzeko digitalizatuta ez dauden argazkietaz, eta zuari zara digitalizatzen, bai, dana erabiltzen da, baina, esaten dan moduan, sare sozialetara igotzen duzun dana, zuk ez dozu sare sozialek ordaintzen. Eurak gastuak dauzke, zentzu bat, orduan morratzetik badago. Eta hemen ez da ezer egiten ez bada batek irabazteko dirua, hori da. Gero horre, gerran dagoen, ez dakit bereizten, kolaborazio bat, reportaje bat, artikulo bat, testu bat dagoena hor gerrarena. Aipatzen duela ere garrantzitsua dela, zuk aipatu duzu horrela tarteka, baina garrantzitsua dela inteligentzia artifizialaren kontrola eukitzea eta vanguardia izatea lehenengoak establezitzen dituelako edo zehazten dituelako erabilera horren patroiak eta estandarrak, no? Bai. Galdera luzeak. Kompetentzia oso handixa dago momentu honetan, gero Txina eta Estatu Batuen artean bebai, egisa da Estatu Batuek hortan bertan itzen daben inbertsinua, igual 24 aldiz handixa badala Txinana baino, baina benetan hor sartzen nahi dien dirua barbaria da, eta gaur egun adimen artifiziala erabiltzen daben gentiak, zentzu baten subvenzionauta dare. Zuk pagatzen dozu 20, baina igual euren gastua da 200 euro. Orduan, zentzu baten, hortik etaratzen da benetekina, datuetan doia zentzu baten. Zuzabiz, zure burua saltzen, edo diabro zure harima saltzen. Eta Marsek esaten zuen ekoizpen indarrak momentu batean bilakatzen direla zuntxik eta indarrak, hori ere ikusi daiteke, energia nuklearra erabilizenean bomba atomiko bezala, hasieran esaten zula, zelako boterea bomba atomikoa, baina horrek ere, azkenean ekoizpen indarrak bilakatzen dira kontrola ezin oligarkiarentzako ere, bomba atomikoak sortzen du peligro tangible bat ere mundu mailako oligarkiarentzako. ChatGPTek peligro hori dauka. Bueno, ChatGPT, barkatu. Ez dakit ez da hitz egiten. Adimen artifiziala. Hori da zuramak esaten zuenean bezala el Sanchezki eta da. Adimen artifizialak beti dauka arrisku hori, baina zentzu baten beti bueltauko naiz lehen esan duten horretara, adimen artifizialak ez dauka arriskurik. Adimen artifizialak baino sujetuak dauka arriskua eta zentzu baten arriskutxoa izan leike, berbaingo dugu, gerrarako... Bai, de hecho, orain sartuko dugu baina. Gerra eta adimen artifizialaren arteko harremana. Vale. Askotan, gerra eta adimen artifiziala lotzen ditugun momentuan, askotan dronak etortzen jaku burura, gidaririk gabeko... Dronak etortzen eski burura, bezaldi fuertea. Batzuk beste batzuk baino gehiago. Bai. Baina... Nik uste dut pixkat hortik aratago joateko biharra dagola. Gaur egun adimen artifiziala erabiltzen da gentian kontrola eleman alizateko. Target desberdinak helburuak identifikatzeko. Adibidez Israelen eta Gazan kasuan hainbat adimen artifizialeko tresna erabili ditue batek lavanda izena dauka. Lavanda? Lavanda. Lavanda loria. Lavanda del patio da bestea. Zentzu baten, identifikatu dituana, igual 37.000 palestino, bakoitza bere etxera joaten, ez dakizea bestia, gero hilal izateko. Gero dago beste bat, Where is Daddy
sistema, bastante makabrua, la verdad, zentzu baten, palestinar bat, bere etxera joaten zan momentuan identifikau eta orduan hiltzeko, bere familiarekin batera. Ez que hor tortura makinaria jartizimoa dagoate, tortura fisikoa, psikologikoa. Eta zentzu baten, erosuagoa dalako eurendako bebai, etxean hiltzia, ze etxea seguramente ez da infortifikauta egongo, familia osua hiltzen dozu, eta justifikatzen dozu, bertan zegoala palestinar resistentziako kideo. Bai. Orain atera dela hori, pasean aztean loiun gertatu zen guztiarekin eta, hori, horrelako enpresekin eukiko du harremana Eusko Jaurlaritzak eta Zipaiok eta hor mugitzen den diru guztia, horrelako gauzetara doa, azken finean. Gero, ez dakit ezagutzen duzuen Palantir enpresa, ez dakit oso ondo zela identifikauleiken edo ze esplikauleiken horren inguruan, bastante gomendagarria Diario Sozialistan dominikal bat etarasan justo Palantirri buruz, irakurri ez baldin oso gomendagarria. Eta zentzu baten, da enpresa bat esaten dutzuena datuak kudeatzen dituela. Askotan, bertako langileeko ez dakitxela oso ondo azaltzen, zedan eitzen da bena, ez? Eta hasieratik ziakin eta NSAkin lotura daukan enpresa bada, datuak kudeatzen dituen. Ja, bai. Gure datuak, edo zeinen datuak, eta zentzu baten, da software enpresa bat, estatua, polizia, armada, inteligentzia dana lotzen da bena, eta zentzu baten, estatuei edo enpresei emoten dutzena tresnak, jendian kontrol bat aurrera eraman alizateko, izan gerrarako, izan kontrol generalerako. Eta horra punte interesgarri bat, dana gerta guztian, Valentzian. Meteorologikoa. Bai, dana meteorologikoa. Ez dena... dena. Gogoratzen duzu, dana gertatu zenean. Dana... Grazia du txisteak. Dana gertatu zen ematen du el Big Bang, en plan, dena gertatu zen. Hori da, edo bulegoren abesti bat. Bai. Hori, dana pasau zen momentuan, Bolondresak kudeatzeko web horrialdia, Valentziako komunidadiak Palantirri eskaini, esleitu zuen. Kontratatu zuela horazentorako. Ordan, hor ikusten duzu bai, Bolondres horren datu guztiak, zeinen esku daren, zeinen kontu daren. Eta zentzu baten, batez be, ikusten dugu Amerikako estatu batuetan, lokura bat dala, en general, adimen artifiziala eta gerrak dauken lotura, oinarte pixkat eskutuan edo eskuta nahi izan dabe, hasieratik Pentagonotik eta lotura hundixak egon dia, baina oin aile gaudia inungo tapujoikoarik horri buruz berra itxera. Bada konstante bat ere teknologien garapena etortzea kompetentzia merkantiletik, baina ere kompetentzia militarretik, ez? Egunerokoan erabiltzen ditugun, wifi-a edo horrelako, lehen esan duzu poltsaren adibidea, baina hori azpi egitura militarra, gero, bai hori izateko. Bai, eta zentzu baten, gaur egun enpresa pribauen eta estatu batuetako gobernuaren lotura zuzena gerrari dago kizonean, Txinaren aurkako indar politiko moduan, adibidez, Stargate proiektua existitzen da, 500.000 milioi dolarrerako adimen artifizialerako azpiegitura plan bat. Hor sartzen dira OpenAI, sartzen dira Oracle eta beste hainbat enpresa, zentzu baten, azpiegitura sortzeko, gero adimen artifiziala garatzen joan alizateko, eta barreta bar. Eta horrelako irudikatzeko makroordenagailu horrelako batean, gero dago garbitzaile bat. Tipo ordenagailuen artean dago norbait, zen dut, zer da, horrelako liburutegi zientzia fikziozko erraldoi bat bezala? Zentzu baten, dia nabe erraldoi batzuk, ordenagailu pila batekin. Osa, zentzu baten, olako kristale zeindako ordenagailu pila bat, eta egongo dira... Tipo, gizake baina altuagoa. Bai, claro. Eta... Ez que igual dira galdera tontoak, baina hori hain daukagu sartuta... Nik ez dut ez da imaginatzen kasi, bai.
Gero sartuko ditugu irudixak, ez? Ikusiko dugu. Uf, editorek daukate, porque imaginatzeko dena, buah. Riletan bai, sartu ditugula. Gero hor, karo, gerraren, esango non berriro txat GPT. Esan, lesai. Denbora guztian, bueno, A-aren inbertsioak dakarrena ere gerran da, A-ak dakarren guztia dela eraginkortasuna egiten duen horretan, eta kasu honetan gerran eraginkortasuna ere da deshumanizazio. Osea, zegoen mitiko Black Mirroren kapitulo bat ikusi zenuten, nire ustez da como txarren, apur bat espergarria. Baina, gerra, osea, sartzen zieten soldaduei txip bat, eta horrela ikusten zituzten, hilbar zituzten beste soldaduak, ziren como animali batzuk, oso horrela monstro moduko batzuk bezala, ez? Eta, oso horre ere betetzen du funtzio hori, oza, ja ez dago soldadu bat hilbar duena beste soldadu bat, eta arrisku bat dagoen agian ez hiltzeko, porque, hostia, bastante frivoloa da, baizik eta orain jadokazu makina bat jarraian edo hegazkin batzuk bombardatzen dutela selektiboki, hilko dutela zuzenen jendea, eta asko eraginkorragoa izango da gerraren makinaria guztia. Bai, eraginkorragoa, eta zentzu baten, zuk esan dozuna, deshumanizazio handi bat, eta kasi biharrik ez pertsonen parte hartzerako. Osa, adibidez, Ukrainiako gerra idagokixo honean, ikusi ditugu drona kontrolatzen zituen soldaduak, Call of Duty jokatzen ibiliko bazien moduan. Osa, igual dare gentia dagon lekutik 5 kilometrora, eurak mando batzuk dauzke, Uberreko kasko batzuk, eta zentzu baten, pues, gero repetizioak ikusten ditu. Ez, imaginatzen dut, kondekorazioak bezala, pues, jandeak ordeko dituela bere bideo... Karo, bai, rilak, eta... Eta horrek ere pertsona bera insensibilizatzen du gerrarekiko, ez delako berdin egote aurrean, edo ez dakitzen bat kilometrotara. Bai, eta azkenian sujetu moduan sartzen da bai, adimen artifiziala. Zuk adimen artifizialak esaten baldin badatzu, hau eta hau dia... gaiztuak. Zentzu batean, ez dozu erabakirik hartzen. Eta adibidez, Israeleko IDF-eko soldadu batzuk eta esate zeben, eurei emote zotzela zeintzuk ziren helburuak, eta espikatzen zotzen, segaitxik. Baina, klaro, gerran zare. Gauza kaskarrimia dira. Ez araziko irakurtzen bakoitzaren kurrikulo. Orduan zentzu baten, zuk hartzen dozu erabakixa, baina erabakixa lehenautik eman da. Claro. Ez dakit, gerraren kontu guzti hau, orduan zehatu ginen ere apurrat hitz egiten asuntoaz, ez dakit zerbait gehiago dago ezun esateko, eta bestela azkenengo bloke buruko bat genekoan pentsatuta dela, ez dakit ordenak zentzu hauki duen, baina apur bat, gai apur bat lasaiagoak lotuta artearekin, eta zerbenarekin, ez dakit, gerrari buruz? Ez, nik uste dut askotan zentratzen dela, makina batek tiro ingo da ben, edo egongo dien txakur bioniko batzuk, eta beldura baten dut, tipo olako gauzak egongo dien, eta benetan, importantzia daukala, zentzu baten, kontrol totalak, ez bakarrik gerra garaixan, baizik eta benetan gu gaur momentu honetan kontrolauak izaten gabiz, seguramente podcast hau entzungo dabe. Ja, tio. Eta... Elon Musk. Eta zentzu baten, autoritarismoan gorakada bat, politika eitxeko eta antolatzeko ezintasunak, eta zentzu baten, joera reakzionari zuen gora. Ez dira robotak esnatu behar, iruditegi guzti hori egia izateko del robot dena kontrolatzen duela eta esklabizatzen zaitu da katuko zaitu, da besteria gabe dagoena da manejatuta, da realak diren interes batzuengatik. Bai, eta gerra egoera honetaz hitz egiten dugunan ez da bakarrik frenteetan edo gerra zuzenan gertatzen dena, baizik eta ere da Europako gobernuek barne etxaiak gelditzeko edo desaktibatzeko dituzten mekanismo guztiak. Osea, hori ere aplikatzen da Europan, Estatu Batuetan, zibilen aurka. Bai, pasa egitezka azkenengo gai horretara, tipo, zer gertatzen da, abestiak iarekin egitarekin, edo zer zuzen ditzi daukaz, baina, elitu gara burratotz, ez? Zuk esan dozu gai lasaia dala, baina nik uste dut dala, igual zabaldu dugun meloirik haundixena. Baiet? Nik uste dut jendeari, azerretzen diola gehiago, artearen kontuak. Gerranago. Zerka azerretzen du. Gero jendea... Jendea da, ez dut ezango. Norbaitek ateratzen du bideoklip bat iarekin eginda, adibidez, berdin du. Eta badago horlako reakzio bat, nik uste dut positiboa dena, hitz egiten duela artearen balio positibo eta ez dela, joder, ez egin hori, ari zara,
zerbait galtzen, edo aukera bat galtzen, edo ez dakit izkerra galtzen duen jendeak. Bai. Zuk esan duzunetik kontrastatu dezakegu, IEak ez duela inek sortzen, egiten duena da, dagoen ala hartu, eta... Karo, gero hor galdera izango litzake ia guk sortzen dugun. Osnartzeko. Zentzu baten guk jasotzen dugun horretatik, guk sortzen dugu, zerbait berrixa, jakintza berrixa sortzen da, baina berra artean gaur egun sortzen da zerbait berririk. Hori da galdera, bai. Nik uste arte sorkuntza ezin dela ulertu gaur egun daukan formatik aparte. Zentzu baten, artea sarritan behintzat, langile forman dagoela, edo jende askok ilustratzaile, musikari, dana dalakoak bizirauteko itzen dabela zentzu baten artea. Bai, klaro. Orduan, nik uste dut azarre horrek be, zentzu horretan datu zer. Claro, galduko dugu gure... Bai, eta da como artista txikiaren esto bat. Claro, gero gertatzen dena da ere, hori aipatzen zen podcast batean, zuk kentzea, edo debekatzea ia erabili behar izatea, artelanak egiteko, irudi grafikoak eta bar, daukala beste arazo bat dela, ja gaur egun ez dakigula bereizten zer denia eta zerrez, eta gauza bat dela, irudi bat egitea osoa, iaren bitartez, beste gauza bat da, zuk irudi hori egiteko erabili duzun herramienta, edo markoa, edo ez dakit zer, daukala ia, hor igual ere ari zaren egiten da, kentzen posibilitatea, incluso artea egiteko, arte grafikoa, edo zein gauza, horrek ere dakar arrisku bat. Bai, nik gusten dudan eran, zuk esan duzuna, jokoan dagoenez denez, jokoan dagoena denez, artearen merkantzia forma, evidentemente txertatuko da inteligentzia artifiziala apiñon, eta de hecho, industria kulturalak sustatzen duen ereduak, ja aplikatzen dio bere buruari inteligentzia artifizialaren forma berdina dela. Honek balio du, honek funtzionatzen du, guk erreproduzituko dugu. Eta egin baino lehen inteligentzia artifizialekin, ja industria kulturalak egiten duena da, etengabe erreproduzitu berdina. Orduan, zuk esan dagoa, mena pikutera da. Bai, nik uste dut, jendeak askotan saltzen da bela, adimen artifizialak eitzen da ben horrek ez daukala harimarik edo. Zentzu baten, benetan dala zerbait, ez daukana barrutik lan bat, eta gero jartzen za benetan tendentzia zein dan, eta adimen artifizial barik be hori da tendentzia. Bainekiko da bena, bizkortu zentzu baten tendentzia. Baina horra gertzen da, arteak badauka gaitasun hori ere, jendea kontura arazteko, altzela izan beste zerbait, ez? Lotuta, sormenarekin, dena delakoarekin. Eta niri bai pena baten didala, interes merkantilik ez badago tarteko edo dependentzia ekonomiko hori, ari zara pausuak saltatzen, ez? Ez dakit dut nago bertzen den, tipo, portada bat, bai, segundu baten egiten dizu, baina zuk ez altzen nuen nahi zure burua apur bat espresatu eta nunbaitera heldu zerbait proposatu, eta hori egiten ari zara, kokatzen azkarrago merkatuan, edo ez dakit nola esan. Bai, horri interesa baldin badago, interes merkantil bat baldin badago, zentzu baten, zuk esaten duzuna da, gero egisa da, honek be moten dutzula aukera, como tal, proba desberdinak itxeko, modu azkar baten, prototipoak itxeko, esateko, bale, honek balio dozt, ez... nik uste dut askotan dela, segun zertarako erabiltzen dan, eta horren arabera, nik uste dut existitzen dela bildur bat, ez dana guztiz irrazionala bez, esaten da bena, hostia, honek niri lanak enduko dozt, ez sustatu hau... Ez itxuagiak ez horlako raio bat. Bai, zentzu baten... Gero, egia da dela oso menpekoa ematen zaion erabileraren araberako eta batez ere atzean dagoen helburu politikoarena, baina egia da ere, zuk artelan osoa egiten baduzu iarekin, dagoela homogeneizaziorako joera oso handi bat, eta agian zuk egingo bazenu propioki prozesuan bertan hausnartu alduzu askoz gehiago, artelan horren helburuaz, formaz, edukiaz eta bar. Bai, eta ikasten dozu zentzu baten bai. Bai, horren arira, duela 2 urte, egon zen pabo bat, bilatu Googleen jendeak, agertzen da, argazki berdina horrela agarratzen. Deitzen da, Ruben Lucas García, irabazi zituen 100.000 pabo, Espainiako herriko jai desberdinetan egiten jaien kartela. Ostra! Eta da, kartela superrantzekoa beti, baina jartzen ditu elementu lokalak. En plan, plaza erdian dagoen iturria dela mitikoa herriarena, jantzi tradizionala, eta irabazten zuen dena. Ostra, Eta da, en plan, baina diratenak berdinak, aldatuta elementu bat. Gutxi gara bera, iaren funtzionamendua berak aplikatzen duena.
Eta dauka como homogeneiza, o sea, da dena berdina, tío, o sea... Bai, niri raiatzen hauten beste movida batzuk adibidez, Willy Rex, youtuber eta nazkagarria, empresarioa, esaten, bere alabari, jarriko dizkion, marrazki bizidun bakarrak direla, iaren bitartez, espreski berari buruz sortutako basuroi batzuk ez da zela inora. Osea, tipo fruti novela, baina... Eta ematen du eman diozula dedikazioa, zeda zuretzako bakarrik, baina eske berak ez du pentsatuko historio bat esateko iari, esango dio historiari, venga, pentsatu historia bat honi elapurtu dutela gaur bokadillo. Eta horrek aldenduko, osea, gero eta gehiago konsumitzen badugu, hau, aldentzen gaitu historia unibertsaletik, eta ondare kulturaletik, eta sartzen zaitu eserrez dagoen horlako fruti novelen munduan. Eta horrek kentzen dio jendaria gaitasuna konektatzeko historiarekin, konektatzeko errealitatearekin. Bai. Eta komprometitzeko errealitatearekin. Bai, hori da. Edo, jo que se, podcastak. Norbaitek aldu ordezkatu podcast hau iarekin, pues irrenik bai, eskatzen badiozu egingo dizu. Osea, de hecho, guk esan alko genioke podcast honi transmititzeko ideia politikoak guk baino beto, no sé, konbentzituko luke jendea, pues igual bai. Igual bai, tío. Ari gara denbora galtzen, tío. Igual porra biako da. Ja. Nik daukat, karo, nire ere harritzen nau apur bat, oza, ia garatu da asko, no seke, baina gero jendeari gustatzen zaiona, ikusten duzunan realmente, ez daude modan bideo superrealistak, no seke, oza, jendeari gustatzen zaio kontsumitza ere fikzioa, oza, adibidez, iak egin dituen fenomeno horrelandienak TikToken dira, Brain Rot, dela una Q3 del horror, Frutinovela da una Q3 del horror, eta horrela adibidez, egon da orain polemika bat GTA 6rekin, ez dakit ikusten ari dela atzeratzen denbora guztian, estrenoa, baina jendea zerretu da pila bat, izango da oso realista. Hain realista, bueno, NPC bakoitzak dago iarekin eta orduan dauka bere bizitza propio, igual NPC-a revelatzen da eta kentzen dio protagonismoa al protagonista, nik hori pentsatu nuen. Baina, bueno, movida da, gasolinarik gabe gelditzen zarenan, bota behar diozula gasolina. Hiltzen bazaituzte, ordaindu behar duzu hospitala. A ver, tío, vamos, no me jodas, o sea, jendeak ez du bizina, o sea, fikzioak oraindik dauka beste bat, eta fikzioa askotan fikzioa da, ez delako realitatea, balga la redundancia, eta jendeak ez duelako bizi nahi bere realitatea, oza hori ere da pur bat kuriosoa, no? Bai, justo, nola da, Brain Rot italianoa eta Chimpanzini, Bananini eta guzti hauen harira, zegoen hausnarketa hori de nola de repente... Bueno, hau borratuko dugu, ez da inora. Cerebroa funditu zaitu. Guztiz, brain rotada. Nik ere zango nuen, indretu zienten como Spotify ari zela botak sartzen, Spotify ditu lista predominante batzuk. Mitiko neska hori kaskoekin eta bueno, hori da YouTube. Lofi Beats, chill de cojones. Pues horrelako listak Spotify nagratzen zaizkizunak de chill de cojones. Ari zirela usten pila bat ustutzen abeslari reales, eta ari zirela sartzen pila bat artista fantasma. Hori horrela da, Bai, eta bostegun abeslariren atzean zeudela bakarrik 20 pertsona egiten musika guztia iarekin, aurrezten dutela pila bat. Eta gira hori txertatu daitekela perfecto, ja horrela funtzionatzen duen munduan, zein izan artista garpegia jartzen duen, dago lan dinamika bat. Esan duzu botak jartzen edo botak sartzen? Ari diela Spotify. Ez dut gogoratzen. Esan duzu botak sartzen ziurrenik ez, baina... Botak, oza, nahi dut esan... Botak, de bot. No, bot. Bot, robot. Bot. Bai. Oza, no bot, poniéndose las botas. Ya. No, sí joan iñora hori. Daude botak jartzen, botak sartzen. Oza, se están poniendo las botas metiendo bots. Hori txat GPT egiten arain. Orain esango du, ja jakingo du barra hori eta gero esango dio bihar, jo que se Guatemalako pertsona bat. Euskeraz. Dagoen zebra bida gurutzatzen. Robot hitza, bakizuen nondik datorren. Uste dut dela txekieraz siervo. Bai. Eta dator, zientzia fikzioa baino lehen, horlako novela romantikoetatik, Golemak eta Izaki, ez dakit zeizkuntzetan den, baina uste dut hori dela. Beti ikasten da zerbait. Eta gero nik nahi nuen galdetu, beste galdera, bat, ja gaudela 10.000 euro hitz egiten. Karo, esan dugu, iak ze potentzial eukidezaken arte egiteko. Baina politika egiteko zue duela urte batzuk Tokioko auzogune batean hauteskundetara aurkeztu zen robot bat, atela zera 3. Dorbaiten bitartez, aurkeztuko zen. Baina zen ia. Bale, ados. Tipo Neon Genesis Evangelion. Bai. Teknokraziaren azken helburua. Nia zinintzen ikusten seria, gero zinuen porque m'aburria, baina... Oindala gutxi. Bai, oza, zen en plan, robot horrek alzuela neurtu biztanleriaren kezka orokor bataz bestekoa, horren bitartez, no seke. Mario Draghi. Tu hori da oso jarto,
Oin uste dut, ez dakit nun, izan dan Turkian edo, ministro bat izendatu dabe adimen artifizialakin. Osea, esan egot, osea, da personaje bat, adimen, bai, osea, diario sozialistan behiratu, atzo ikusi neban, ez dakit zehazkin nundan, baina herrialde baten, la ministra de no seke, da adimen artifizialakin indako personaje bat. Hori graziosoa zen, estatu batuetan, alkatea zenean txakur bat, eta zela, no? Baina, hau... Eta zuk zer iritzi duzu? Zuk zer iritzi duzu? Dana ondo. Ze fenomeno soziologiko barra teknologiko dago, gaude luzatzen apur bat, 50-60 urteko amen artean daudela Candy Crusharen 18.000 nivelean. Ze hori da de estudio psikologiko. Osa, nizartzen naiz metroan dago 60 urteko handara bat, jartzen zara horrela fisgatzen apur bat, eta doan el nivel 30.000 del Candy Crush. ¿Qué cojones? Zer gertatu da? Estudio biako litzak fenomeno hori. Nik daukat tesi bat dela, jende nagusiagoa ez da bizi sare sozialen dinamika hain iragankor horretan eta dauka resistentzia. Orduan, sortu zenan Candy Crusha jendeak egin zituen komprometitu ziren horrekin desazuten. Esan zuen, gero al Haidei, gero al no sé qué, eta orain hori da, al GTA 6. Eta orain ja mak daude hor. Galduko dena txar jabeterekin da, horlako heldu bat irakustea meme bat, eta galdetzea, hori nor da? Zagutzen duzu? Nik ustot Candy Crushen arazorik handixena dela, jendiak pentsatzen da bela, ez dakixela desinstalatzen da benian, pentsatzen da bela nivel dana galduko dituela. Eta ez da iragaltzen? Bueno, zure kontua jartzen ja, mitiko Facebook. Baina, klaro, hori 50-60 urteko pertsona bati. Bueno, ez entzut, baldin badago amaren bat entzuten hau, esan Candy Crusheko zen mailatan zaudeten. Ipini komentarioetan. Hori da. Eta ez da partida guardatzen, orduan jarraitu. Ez dakit zerbait gehiago dagoen. Zuk nahi duzu zerbait esan? Mezu bat, etorkizuneko... Mila esker gonbidatze harren eta... Mila esker zuri, benetan, izan da argi-argia. Guretzako gutxienez, eta gurantzeko... Nik ikasi dut asko. Baldin bat zituen horbaitek. Bai, niri gainera da gai bat ez zaidalasko interesatzen, baina interesatu zait. Bai, ez? Eta gai bat ematen duela pereza, zeda zaila ulertzen, Bai. Behar da esfortzu mentala. Eta galdu dugu gaitasun hori, ChatGPT galdetzen diguna guztia. Baina orain entrenatu dugu, ChatGPT entrenatzen duen bezala bere kodigoa. ChatGPT ezin ditu burpiak egin. ChatGPT tiene los códigos. Zuk dagoaz zuzerak esateko? Ez. Esan importantea esatia eskerrik asko eta... Hori da. Gauzak ChatGPT hori da. Eta guk zuri esango ditugu eskerrik asko etortzeagatik. Hau izan da guztia. Belarri jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. I don't know.